Gure hurrengo hizlaria Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da, hezkuntza fakultatean, bere arloa kasu honetan natur zientziak dira, eta zenbait artikulu eta liburu idatzi ditu. Gainera, hezkuntza berritzaileen inguruan ere, ari da azken aldian. Eta orain bai, utz diezaiogun galdera xelebre horri erantzuten. Ontziek, zergatik flotatzen dute, txalo bero bat, Jose Mari Etxaberi. Gabon, eskerrik asko. Bueno, galdera, planteatzen den galdera hori da, zergatikan untziek flotatzen duten. Untziak, mota askotakoa dira. Itxasoan, itxasportu bat, itxasportu handi bat, mota askotakoak. Izan ditza... Azkarrik jo naiz. Konturatu gabe eman diot. Nik Martina ez daukat, orduan, torpe ibili beharra daukat. Orduan, untziak izan daitezke horrelakoak, txikiak, hor handiago daude, hau txiki xamarra da, edo untziak izan daitezke, pixka bat handiagoak, nola dira, emerito batzuk dauzkaten moduko olakoak, eta beste batzuk izaten dira, txikia da, baina berez, hau Titanic da. Titanic pieza txikiekin montauta, eta kasu honetan urarekin ere izan zuen bere gatazka, izotzarekin, baina ura da azken batez izotza. Gaur urarekin gabiltza gora eta bera. Eta orduan ikusten dezute, mota askotako, untzia dauzkagula. Eta untzi batek ibiltzeko eta itsasoaren gainen egoteko behar du egonkortasuna. Kasu honetan, uri gabe egonkortasuna daukagu. Horrelako elementu bat jartzen badugu, egonkor gelditzen da. Zergatikan flotatzen dute untziek? A, masa txikia dutelako. Hau da, masa txikia auki behar du flotatzeko. B, dentsitate kontua da. Elkarrekintza bat daukagu, untzia eta ura. Uretan, untziak flotatu behar du. Hor daukagu, gure gatazka bi osagai horien artean. Eta hirugarrena, seguru hemen beste trukoren badagoela. Zientziak ematen digu bere beste truko bat, esateko, zergatikan flotatuko duen untziak. Goazen pixka bat aztertzera egoera hori. Hemen daukazute untzi bat, eta ura. Newtonek, Isaac esan beharko nuke, Isaacek, esaten digu indarrak distantziazkoak izan daitezkeela eta elkarrekintza gravitatorioaren gatikan pixua daukagula, baina uretan zerbait sartzen dugunean beste indar bat daukagu goruntz, eta hori da bultzada. Ala, magia bezala azaltzen zaigu bultzada. Hau da, uri gabe objektu untzia berak ajongo litzateke. Baina urak egiten duena da eutsi. Ordan bultzada hori eusteko zerbait bezala ulertu dezakegu. Ura da, baina ura imaginatu behar dugu, idoia zuko beto marraztu duzu ura, baina nik hirukote bat jarri barean jarri dut bolita bat bezala. Imaginatu bolita bakoitza hirukote bat dala. Daltonen munduan sartu naiz, baina, en fin. Hor daukagu partikula batzuk, eta partikula hauek eutsi egiten dute untzia. Berez, dipolota guzti idoiak esan duen bezala, izango genduke, eta hemen daukazute, lehen irudikatu dudan, berakako edo bera edo lurrak egiten duen erakarpen indarra, eta urak goraka untziari egiten duen indarra. Bi kontzeptu importante. Bat, Isaacek esaten diguna lurrak egiten duela erakarpena masaren gatikan da. Masaren banaketa bat egiten badugu eta zentro bat aukeratzen badugu, masa zentro bat izango dugu. Eta gero, beste indar hori urak egiten duena ere, horrek daka lotura ondoratutako zatiarekin. Ondoratutako zatiaren zentro bat irudikatzen badugu, hori izango da bultzada zentroa. Beraz, gravitate zentroa eta bultzada zentroa. Horiek dira guk dauzkagun osagaiak. Eta bi kasu estremo jarriko dizkizuet. Coca-Cola edo ez dakize botila klase izango dan, botila bat hartzen badugu. Eta azpilan, kokatzen badugu burdina, zerbait gertatuko da. Eta eskuinan daukazute burdin elementu horiek masa berdina, baina goiko partean. Zer gertatuko da, bi kasu hauetan. Hau gertatuko da. Hau da, masa daukan joera da, Isaacek esaten diguna, hau da, lurrak erakarri egiten duela. Hau da, masa beti beraka. Hori da gertatzen dena, eta hori da nolabait gako importante bat flotazioa azaltzeko. Hor daukazute,
bultzada zentroa, baina, klaro, masa aldatu dugunean, gravitate zentroa aldatu egin da. Osea, bultzada antzekoa da, gravitate zentroa oso ezberdina da, bi kasu hauetan. Oin aplikatu behar dugu untzien kasuan. Egin dugu prototipo txiki hau eta oin untzia jarri behar dugu. Bata pisua beraka, bultzada goraka. Eta hor daukagu gezitxo horiek, zientzialari beti daukagu gezitxo jartzeko itura handia, gezitxo bat beraka gravitatearena eta goraka bultzadarena. Bai kasu batean eta bai beste kasuan. Bi kasu hipotetiko jarri ditugu, masaren banaketa ezberdina denean. Bueno, batek horazpian dauka alako lastre bat, besteak ez dauka lastre, orduan batek masaren berakakoa daka berago, eta besteak masarena, osea, kolore gorriarekin dagoena, gorago dauka. Lastre hori ez daukalako. Hor daukagu jarrita, adirazita, kasu batean GZ gravitate zentroa bera, bestean gorago. Bultzada zentroarekin konparatuta. Eta zer gertatuko da bi kasu betan? Batean zuzendu egiten dela, eta bestea irauli egiten dela. Beraz, gauza bata flotatzia, baina beste gauza bata, klaro, flotatu dezakegu, baina iraultzen balin bada, irauli egiten balin badu, malo, busti egingo gea. Busti egingo gea, eta asko gustatzaigu bustitzea, baina busti egingo gea, eta askotan arriskutsua izan diteke, Valentzian badakigu zergatik bustitzea izan diteken arriskutsua. Bueno, hori da gertatzen dena, eta honek ematen dizkigu, pixkat pista hauek, gravitate zentroa importantea dela, garrantzitsua dela, eta bultzada zentroa ere garrantzitsua dela, ulertzeko zergatikan egoera egonkor batean daukagun hori, gertatzen den hori, eta zergatikan bestean ez dan gertatzen. Bueno, eta gero nautikako kontzeptu importante bat, eta kontzeptu importantea da metazentroa. A ber, gravitate zentroa eta bultzada zentroa hor irudikatu ditugu. Metazentroak esaten digu irauli egingo den ala ez. Hori ja nautikako kontzeptu zehatza eta oso kontzeptu teknologiko, zientifiko, olako potente bada. Orduan, metazentroa kalkulatzeko egiten dena da, ontziaren erdiko marratxo bat irudikatu, ontzia bitan banatzen duena, pixkat irauli egiten balin bada hor puntitoekin daukazute okertuta, eta gero beste puntu klabea izango da bultzada zentroa. Orduan, klabea da marratxo hori puntitoekin daukana eta bultzada zentroa. Hementsen daukagu, kasu honetan, baita ere puntito duna, eta orduan, hor adirazita daukazute, nun kokatuko litzatekeen kasu bakoitzean metazentroa. Zer egin behar dugu metazentroa kalkulatzeko? Hartzen dugu bultzada zentroa, kolore urdina daukan marratxoa edo gezitxoa, eta orduan goraka vertikalean goraka marrazten dugu kolore urdina, eta puntito duna da untziaren erdi-erditikan untzia bitan banatzen duena. Orduan, bi zuzen horiek ebakitzen dira puntu hori horretan. Orduan, metazentroa hor daukagu, gertatzen da kasu batean, ezkerreko kasuan, metazentroa gravitate zentroa baino gorago dagoela, eta bestean metazentroa, kolore horiske hori, dago gravitate zentroa baino berago. Hau da, kasu batean gravitate zentroa bian eta bestean gravitate zentroa goian. Zein ondoratuko da eta zein irauliko da? Gravitate zentroa bian balin badago, ondo, ez da irauliko. Metazentroarekin konparatuta noski. Eta metazentroarekin konparatuta gravitate zentroa goian balin badago, metazentroa baino gorago balin badago gravitate zentroa, irauli eta negozio txarra. Oain dela urte bete edo ez dakit urte terdi, Galizian bakizu ze pasazan, ez da? Polimero, ideek aipatu dituen polimero horiek itxasora erori iziala. Ez zan irauli, baina, bueno, zehose pasako zan polimero horiek iristeko itxasora. Orduan, bi kasuistika horiek dauzkagu, metazentroaren bitartez eta gravitate zentroaren kokapenaren bitartez azaldu dezakegu, eta hori kontatzera pixka bat etorri naiz, kasu batean zuzendu egiten da, eta bestean irauli eta ondoratu egiten da. Eta, klaro, modu praktikoan, karga nun jarri beharko dugu. Bian, bodegan edo goian. Zein ondoratuko da? Eskuinekoa. Ezkerrekoan, masa zentrua bian dago, gravitate zentrua bian dago. Eskuinekoan, gravitate zentrua goian dago. Orduan, ezkerrekoa ondo, eskuinekoa, karga guztia, polimero guztia dagoen guztia, Txinatekan bidaltzen diguten guztia,
Itsasora joango da, eta itsasoan eroriko da. Hor daukazute kasu okerrena, eta ze gertatuko da? Hori gertatuko da. Eta Galizian gertatu zena. Bueno, eskerrik asko, eta hurrengora arte.